Las Marines gea, ni naiz Maria Ugartetxea, Zarauztikan nator, eta nere lankidea. Pintxakidea. Ni nes naiz, Inez García, Zarauztarra naiz ere bai. Urain dela 3 urte hasi ginean Las Marines bezala. Eta kurtso honetan, ba, gure helburua da, ba, pixkat oinarrizko pausua jakitea pintxada bat egiteko, bai musika analogikoa edo digitalarekin. Bi astetik behin izango da, larun batetan, 5:30-tik 7:30 arte. Jende danantza dago bideratuta edo zuzenduta. Musika entzutea, dantza egitea eta zuen festa propioa antolatu nahi baldin bazute, ba, etorri gure gara.